Gotzota, zer moduz? Ondo. Ondo? Ongi etorri Gotzon, eskerrik asko etortzeatik. Zeuei. Gotzon, esan dugu Imanolek zioela ni poeta kaskar bat naiz. Gotzon Barandiaran nolako poeta da? Zuk nola deskribituko zenuk, Testu horiek idatzi zituena, baino desente kaskarragoa, bai. Baina, bueno, uste dute geure burua loratzeko eta goratzeko eskarela jaio, gu, bintzat. Zergatik Galbaea, Gotzon? Zergatik izenburu hori? Hortxe daukazu liburua gainera erakutsi, ez da? Galbaea zergatik. Bueno, nik Susan eukin nuen lehenengo editoreak esan zidan, behinola poema liburuak arilkatzeko kontzeptu batean oinarritzeak asko laguntzen duela, ez? Poemak idazteko eta ez gelditzeko oso solte eta batak bestearekin zerikusia ez duten poemak arilkatzeko. Eta beti egin diot kasu. Eta oraingoan, aspalditik nekarren ideia bat zen urtek aurrera egin ahala, zer utzi dudan nik bazterrean, eta zerekin gelditu nahi zen, ni ulertuta, ni kolektibo bateko kide naizela, ni bakarrik, inoiz naiz izan ni bakarrik, iztun komunidade bateko kide naizela eta herri bateko kide naizela, ez? Torduen lehenengo beste inori ezer proposatu edo eskatu baino lehen, uste dute berezkoa izan beharko litzatekela norberak egitea ariketa hori, eta orduan esan nuen, bueno, laizter 50 urte bete behar ditut, eta agian bada mugarri bat nire bizitzan, koinziditzen duelako aro historiko oso jakin batekin, eta uste dut alde batetik oso arriskutsua guretzat, baina beste alde batetik aukerez betea, eta orduan iruditzen zitzaidan Galbaelan egiteko tenorea bazela, orain. Eta beti ukidutako orduan, Galbaelan hori ez, garia eta artoa batzen zituztenean gure amamek eta bere sasoian, eta sarata hori ez, eta nola lastoa erortzen zen eta gelditzen zen alea, eta uste dut metafora ederra dela, ez? Zer baztertzen dugun eta zerekin gelditzen garen, ez? Aurrera begire egiteko batez ere. Gotzon, guk irakurri dugu liburuan badela ardatz bat, maitasuna. Bai. Zergatik maitasuna edo zer da maitasuna liburu honetan? Ni Galbaelan egiten hasi nintzenean eta identifikatu nuenean lastoa gelditzen zitzaidana maitasuna zen. Maitasuna bai amamak eta belaunaldi horrek utzitakoa, gure amak eta aitak eta utzitakoa, baina gero hizkuntzarekiko, nire kulturarekiko, herriarekiko, nire komunidadearekiko, hurbilarekiko, herrikide, auzokidekiko, eta uste dut mundu hau eraldatu nahi duen edozeinek oinarrian maitasunetik egin behar duela, ez? Eta oraintxe bizitzen ari garen Palestinako genozidio krimen handi horren aurrean uste dut horrek berretsi egiten duela gaur egun iraultzaileena maitasunetik jardutea dela. Eta zure maitasunaren ari horretan, zure belaunaldiari ere zuzendu zatzaizkio, oso presente daukazu, zure belaunaldia, zergatik haiei zuzendu? Ni kolektibo bateko kide sentitzen naizelako, komunidade bateko kide eta herri bateko kide sentitzen naizelako. Eta uste dut, publikatzeko autu egiten duzunean eta partekatzeko autu egiten duzunean, ardura bat daukazula. Behin pausu hori eman da, nik behintzat ardura hori sentitzen dut. Ni ari naiz idazten nire sasoian, nire jentearentzat. Nire jentea esan nahi dudana da, lehen esan dudana, ez? Nire herrikideak, nire hiztun komunitateko kideak, eta nire antzera mundua irudikatu nahiko luketenak, hoiei batez ere. Eta orduan, nik irakurri egiten dut, entzun egiten dut, beste sortzailekidek egiten dutena, ofiziokidek egiten dutena, kontziente naiz gu garela aurretik beste batzuk egin dutelako bidea, eta uste dut emetik aurrera ere bide bat utzi behar baldin badugu hitz egin beharko dugula nolako bidea utzi nahi dugun, ez? Eta hori uste dut bakarrik ezin dela egin. Eta orduan nire belaunaldikide horiek gauza askotan parez pare uki ditudanak, onerako eta txarrerako, horiek direla
nire solaskideak, ez? Eta hori zuzendu natzaizkie hasieratik oso garbi. Eta liburuan ez dago nire ahotsa bakarrik horregatik, hor daude beste batzuek idatzitakoak, kantatutakoak, antzestutakoak, nire inguruko entzundakoak, batzuen jarrerak besteenak. Orduan dago nire ahotsa, baina dago beste jente askoren ahotsa, badaude fikziozko ahots batzuk ere bai, bati eta besteari kendutakoak, ez? Bai, eta uste dut beharra sentitzen nuen momentu honetan aro historiko oso garrantzitsu batean nire ustez, batez ere nire belaunaldikideekin elkarrizketa egiteko. Horrelako ariketa bat egiteko eta galbae bat pasatzeko, memoria ariketa bat ere egin behar da? Bai. Eta fidatu gaitezke gure memoriarekin? Hala, batzutan trampa egiten digu. Guk egiten diogu trampa memoriari gehienetan, iruditzen zaitez. Katamaloren sasoitik badago kontzeptu bat edo ideia bat isildutakoak errepikatzearena, hemen berriro hartu dudana uste dudalako oraindik ez dugula konpondu. Eta da garai historiko 70ean, 60ean, 80ean jaiotako oso garai bortitzak bizi izan genituen, ez? Oso doltzuak, mina handia eragin zutenak, eta iruditzen zait garai hoiei buruz atzera begirako bat egin behar baldin badugu, bueno, nik proposatzen dut ariketa zintzo hori egitez. Gauza batzuk isildu egin genituen, beste batzuk esan, eta isildutako hoiek uste dut barruan hor gelditzen direla, ez? Oihartzun egiten etengabe, ez? Ez agian egunero eta uneoro, baina aldiro entzuten dituzula zuk zure barruan, ez? Garai haiek gogoratzeko orduan. Orduan iruditzen zait ideia hori, isildutakoak errepikatzearena, horri buruz hitz egin behar dugula. Eta ez da praustakoan botatzea holan oka egitea bezala, ez? Astiro egin beharreko ariketa bada, baina ni hasi naiz egiten. Galbaea liburu honekin uste dut etorriko dela isildutakoak errepikatzeari buruzko idatzi gehiago. Uste dut ez dugula hori konpondu. Eta enaiz ari bakarrik maila politikoan. Uste dut maila politikoan isildutakoak eta esandakoek eragin zuzena izan dutela eta dutela gaur egun ere harreman mailan. Bai maila personalean edo afektiboan, baina baita zure herri auzoan duzun bizimodu horretan, zer isiltzen duzun eta zer esaten duzun, hori uste dut importantea dela. Behintzat norberak identifikatzea, eta albada besteekin konpartitu, osasungarriago. Gotzon, zure poema batek horrela dio, irakurri egingo dugu, orain errazagoa zaizula zer zaren antzematea, zer etzaren zerrendatzea baino. Aipatu duzu, 50 urte hortxe betetzeko zorian atarian, 50 urte behar izan dituzu zure burua ezagutzen hasteko? Igual horren beste beharko nituzke, ez da, baina badago sasoi bat zeinetan gainentzen den ezetza, ez da? Kontra baldin bazaude, denaren kontra zaude, ez? Eta orduan, nien naiz hau, nien naiz bestea, nien naiz bestea, orain errezagoa zaite esatea zer naizen. Hori egin dudalako, ez? Ja, ariketa hori egin nuen, ez? Ez nuen hau izan nahi, ez nuen beste izan nahi, ez nuen horrelako izan nahi. Egin dut galbae lana eta orain askoz errezagoa zait. Galbae lan hori egin da gero aleak eskuetan daukat eta orain errezagoa zait. Eta hon egiten dit horrek, alde batetik. Eta zuk esan duzuna, agian 100 urterekin esango dugu, eta nik 50ekin uste nuen, ez da? Nik uste dut baietz, ez? Eta uste dut hori ona dela, ez? Persona bezala garatzen jarraitzeko, ikasten jarraitzeko, eta bizipoza eukitzeko, eta ilusioa eukitzeko gauzak eraldatzeko, ez? Nik liburuan tonoari begiran bai lortu nahi nuen ez tono eskor bat, inundik inora, ez? Baizik eta memoria ariketa bat egin behar baldin badugu, gera gaitezen lastoa botat, ez? Lastoa baztertuta gera gaitezen alearekin, baina batez ere zer eraiki nahi dugun etorkizunean guztion artean hitz egiteko, ez? Horri buruz. Ez nostalgiatik, ez erresuminetik, erresuminak mina handia ematen digula uste dut, eta oraindik jente askok hitz egiten du erresumina handiarekin, eta jokatzen du erresumina handiarekin. Uste dut horrek ez duela eraldatzeko eta eraikitzeko
orube kaskarra dela iruditzen zaitez, nik bestea nahiago dut. Liburu idazten ari zinela bizitzak kolpea ere eman zizun, amaren eriotza, ama hil zitzaizuen. Ama joan da gero, zer geratu da galbaean, liburuaren galbaean? Bueno, oraindik dolua, urrian amaieran hil zen, iazko urrian amaieran, eta konturatu naiz nire lehenengo galbaea, eta uste dut iraunkorra izan zela amak egin zuela. Ez dakit zer esan nahi duen persona ona izateak, baina hurbiltzen den antzeko zehozer amak irakatsi zidala uste dut, ez? Bera beti maitasunetik aritzen zen. Eta horregatik esan dut nire ustez oraintxe bertan, eta jarrerarik iraultzaileena maitasunetik egitea dela. Geratzen zait ama betiko zulo ikaragarri bat, maitasuna handi bat, eta, bueno, hortxe, beti daukazu aldean, ez? Eta batzutan pena ez izana isildutakoak errepikatzen, ez? Hori, bere unean, esan behar nizkionean gauzak, agian ez nizkiolako esan, eta, bueno, holako ideiak etortzen dira, baina batez ere, arrotasuna handia, bai. Gotzon, galbaea liburua abia puntuzat hartuta, jendaurreko ikuskizun bat ere prestatu duzu. Bai. Laizter izango da gainera estrenaldia, ezta? Ez gara galbaea, ez gara dena azteko nahikoa bizi. Horrela izena. Biziko. Biziko. Hori da. Galbaea, ez gara dena azteko nahikoa biziko, ongi esango dugu. Bai. Bueno, lehen esan dudana, ezta? Zuk hartzen duzunean argitaratzeko, publikatzeko, bestekin partekatzeko ardura bat, gaur egun euskarazko literatura eta euskarazko poesia dagoen egoeran egonda, nik uste dut egin behar dugula alegina gehiago urreratzeko, hurbiltzeko poesia gure herrikidei. Arrakalak liburua oin dela 20 urte atera argitaratu nuen, orduan errezitaldiak egiten genituen, irailetik ekainera esan gutu, eta 10 bat emanaldi egiten genituen, eta han bizitzen genuena jentearekin, ez, hartu eman hori, izugarria izaten zen, ez. Sare bat ere sortu genuen, lagun pila bat egin genituen, sale pila bat, gerora ibili direnak, ari direnak idazten, ari direnak antolatzen gauzak, poesiaren inguruan eta literaturaren inguruan, eta nik poesiari Euskal Herrian ibilbide hori ikusi diot beti. Gero Katamalorekin eduki genuen halako estanda bat, eta hori oraindik ere etortzen zaigu jentea, ez da? Ia noiz itzuliko garen, eta oraindik entzuten dutela, Katamalo eta hori dena, eta hori behin argitaratzea eta partekatzea erabakitzen duzunean horrek borobiltzen du dena, ez? Eta ez da erreza gaur egun poesia liburu batekin espaldin baduzu jentaurrekorik eta egiten, oso zaila da harreman aukitzea irakurlearekin edo salearekin edo herrikideekin eta hitz egitea horri buruz. Eta zuzenekoak aukera hori ematen dizu. Eta orduan lantzen ari gara, bueno, landu ditugu, ja da, estreinaldia, egingo duguna izango da, poema batzuk irakurri bere horretan, eta beste batzuk dira, poemetatik sortutako kantak. Poema batzuk kanta bihurtutakoak dira dauden bezala, baina beste batzuk moldatu egin ditugu kantuen esaldietara, melodietara, harmonietara. Eta ordu 10 saio bat izango da. Bi bibolin jole, gitar jole bi, mandolina jolea eta neu. Zarautzen estreinatuko da. Literaturian estreinatuko dugu, literaturia Larrabetzun sortu genuen eta nire plaza kutxuna da. Asko maite dut, lan egin dut urteroan, liburu aurkezpenetan, eta euskarazko literaturaren plaza importantenetarikoa da, eta nik proposatu nien literaturakoei eskuartean nerabilela poema liburu bat, eta gustatuko litzaidakela literaturian, zuzenean, poema horiek kantatzea, errezitatzea, eta beraiek baietz esan zuten, eta pospozik. Etxean. Bai, larun batean, Zarautzen plaza ederra izango da, literaturiako hori zuretzat. Orain guk beste zizkamizka bat eskatuko dizugu. Estreinaldi horretako beste estreinaldi txiki bat, orain poema bat irakurriko diguzula. Bai. Izenburua ez dauka berez. Poema liburua
ari bat da. Nik ulertu dudalago nire bizitza ari bat bezala, uste dut denon bizitza. Ez dut ulertzen konpartimentu estankoak balira bezala, niretzako dena da bat, danak dauka zerikusia, denak dauka eragina eta ondorioa egiten dugun guzti horretan, eta orduan erabaki genuen Leire López eta Itziar Ugarte editorekin batera izango zela poema hasi eta amaitzeko poema liburu bat izenbururik gabe. Orduan ez dauka izenbururik. Oso ongi. Nahi duzunean. Nahi zenuke zure mina nire egitea, baina zure mina ez da nirea. Nahi zenuke zure hitzez gaitzestea, baina zure hitzak ez dira nireak. Nahi zenuke gorrotoz bizitzea, baina zure gorrotoa ez da nirea. Nahi zenuke neure burua zigortzea, baina zure zigorra ez da nirea. Nahi zenuke kartzelan usteltzea, baina zure kartzela ez da nirea. Nahi zenuke zure egia buruz ikastea, baina zure egia ez da nirea. Zinez diotzut, ez gara dena hasteko nahikoa biziko, ez zu, ez ni, ez gure belaunaldia, ez aurrekoa, ez ostekoa. Horren beste lagun, etxai, burkide, arerio, belaunaldi bereko. Ederra, hortxe lehen aipatzen zenuen, ez da? Zure belaunaldiko kidei beste keinu bat, ez da? Beti presente. Bai, eta batez ere polifoniaren alde. Eta iritzi askotariko iritzien alde, eta dogmen kontra, ez? Eta nik uste dut ezin dugula onartu, inork esateak guk bizi izan duguna, eta pentsatu izan duguna, nola bizi izan dugun hitz jakin batzuekin adieraztea, sentimentuak gurea direlako, eta guk egin behar dugu gure galbaelana bakoitzak. Eta horren kontra da apurtxu bat, ez? Uste dut gure herriaren historia kontatu behar baldin badugu, eta liburuan esaten dudan bezala ororentzako euskal hiztegi bat egin behar badugu, 3 milioi eta piku sarrera eduki beharko lituzke, ez? Bakoitzak konta dezala berea nola bizi izan duen.